Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo, zer moduz? Hemen gaituzue berriro ere, maiatzaren 29ko saio berri honetan. Asteartea dugu eta gaur larunbat honetan pasaden asteburuko kontuak ekartzen dizkizuegu. Izan ere, Iruin herriko hotxetako erreportaian larunbatean zizurren Nafarroako Eskubaloi Federazioak jaia ospatu zuen eta han egon zen Izaskun Artigasek elkarrizketak egiten eta zenolako jai giroa zegoen ikusten. Gero zuek ere ikusteko aukera izango duzue. Ondoren elkarrizketa bat izango dugu, orain Zangotzaldeak euskaltegi bat baduelako eta gaur ura ezagutzeko aukera izango dugu. Eta ondoren asteburura bueltatuko gara, zentralean, Zentral Cafe Antzokian, Ezpalak dantza jaialdia ospatu zelako, Kezka Eibarreko kezka dantza taldeak eta Duguna dantza taldeak antolatutakoa. Hori amaieran, orain hasieran efemerideak ditugu. Gaurko lehenengo efemeridea 1484 urtean gertatu zen Tenerifeko San Antonio sakanean. Azentejoko lehendabiziko gudua eman baitzen. Eta bataila horretan Gaztelako armadak Irlako aborigenen kontra guantxeen aurka alegia galdu egin zuen. Salto egingo dugu 1919 urtera. Prinzipe Huarten, Arthur Eddingtonek eta Brasilen aldi berean egun berean, Andrew Comolinek, biak astronomoak Einsteinen erlatibitatearen teoria benetan ematen zelaz konturatu ziren erabateko eguzki eklipse bat ikusi eta gero. Maiatzak 29ko titularrak ezagutzeko unea. Goazen. Alternatiben herria ekimenaren aurkezpena eta hitzarmenaren sinadura ekitaldia eginda gaur goizean Iruñeko udalean. Ekitaldia larunbatean izango da hirian zehar antolatutako gune ezberdinetan. Atzo honi buruzko elkarrizketa izan genuen izan ere. Gaur goizean ere Iruñeko udalean 32 adituk eta historialarik baino gehiagok hiriko historia eta ibilbidea jasotzen dituen eta euskaraz idatzitako lehendabiziko liburua aurkeztu egin dute. Bestalde, larunbat honetan Garesen kanpoan diren nafarren eguna ospatuko da. Urtero udalerri ezberdin batetan egiten da eta erkidegotik kanpo bizi diren nafarrak batzeko aukera eskaintzen du. Aurten 30. edizioa izango da. Nafarroako kirol eta gazteri Nafarroako toki erakundeak garatutako kirol instalazioan planei zuzendutako diru laguntzen deialdia egin du. Subentzioak banatzen dituen 2. urtea izango da aurtengoa eta eskaerak gaurtik hasita ekainaren 27 bitarte aurkeztu ahalko dira. Gazteriaren institutoak esan nahi nuen. Uztaila gertu dago eta honekin baita Euskara Abentura ere. Hau da, Euskal Herriko Ketzal bidea burutuko duen espedizioa. Honi buruzko elkarrizketak izan ditugu ere hemen behin baino gehiagotan, eta 16 eta 17 urteko 100 gazte euskaldunek hartuko dute parte. Hoietako 22 Nafarroa garaikoak. Amaitzeko, zuzenbidean lizentziatutak kontratatzeko deialdiaren euskararen baremazioaren kontra bozkatu egin dute UPNek, PSNek eta Ezkerrak. Gaurkotasuna ezagutuko dugu eta horretarako goazen ikustera zen nolako egunkarietako azalak ditugun gaurkoan. Diario de Navarrarekin hasiko gara, egunero egiten dugun moduan. Lerroburu nagusi hau ipini dute. Aste honetan Rajoyk eta Sánchezek legislatura jokoan dute. Beherago, argazkian Bárcenas ageri da, Bárcenas espetxera bueltatzen da izenburupean. Ea nola ikusten duen Diario de Noticiasek errealidadea. Lerroburu hau nabarmentzen da.
Sánchezek bere mozioa ostiralean bozkatzen dena Rajoyri baiezko edo ezezko bat dela errepikatzen du. Eskuinean Bárcenas ikusi daiteke. Azpian hurrengo titularra jarri dute. Bárcenas kartzelara bueltatzen da. Gara egunkarira pasako gara orain. Lerroburu nagusian, Ortuzarrek Junts per Kataluniaren eta errespetua eskatzen zuen eskutitz bat ez jasotzat hartu zuen. Azaleko irudian Agnes Barda zinemagilea dago. Eskuinean bere hitzak aurkitu ditzazkegu. Niretzat irudiak joku moduko bat dira. Euskal Komunikabideen txanda da eta berria egunkariarekin hasiko gara. Gero Euskal Herria Irratiko webgunea ikusiko dugu. Goian, zentsura mozioa onartzeko epea estutu dio Kongresuak oposizioari. Azalean bi argazki ditugu, ezkerrean lehendabizikoan Garbine Ubede Euskal Idazleen Elkarteko lehendakaria dena ageri da eta izenburua bere esaldi bat da. Prekarioa baino okerragoa da idazlearen egoera. Eskuinera pasako gara eta bertan Jokin Altuna aspeko pilotaria ikusi dezakegu. Igandekoa igandean amaitu da. 22 urte dauzkat eta asko dut ikasteko. Esaten du eta esaldi hori jarri dute titularrean. Erdigunean gainontzeko berriak ditugu. Asteko Arian atalean, tabako erretzaileen kopurua 8 puntu urritu da 10 urtean. Beherago, plastikozko baxerak debekatzea proposatu du Europako batzordeak. Horren azpian, makina erremintaren sasoi ona ikusgai jarri dute bekeko azokan. Beherago, Italia hauteskundeetara begira jarri da ostera ere Mattarellaren betoarekin. Eta bukatzeko bekaldean Kolonbiako bigarren itzulira eskuindarrena eta ezkertiarrena. Aurreratu dugun moduan eta egunero egiten dugun bezala, Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko ditugu azal hauek. Goian ezkerrean, Iñaki Iriartek parlamentari izateari utziko dio. Eskuinean gizon batil eta emakume bat larri zauritu da A15 autobian Urritzan. Beherago ezkerrean, gaur ezagutaraziko du Osasun Departamentuak zordun handien zerrenda. Eta amaitzeko eskuinean, zuzenbidean lizentziatutak kontratatzeko deialdian euskararen baremazioaren kontra egin dute UPNek, PSNek eta Ezkerrak. Pasa gaitezen orain gaurko eta aste honetako agenda ikustera. Gaur eta maiatzaren 29 arte, hau da gaur azkenengo eguna da, Nafarroako parlamentuan lur azpitik lur azaleratuz erakusketa ikusteko azkenengo aukera izango da. Ezkabamendiko espetxearen ingurukoa da, oso interesgarria eta sarrera librea da. Gaur eta igandera arte, Donibane auzoko 21 taberna eta jatetxe ezberdinetan, pintxoaren 9. astea ospatu egingo da. Sarrera edo hobe esanda pintxoak 1,50 euro balio du bakoitzak. Gaur eta ekainaren 15 arte, planetarioan, gaur Nafarroako parlamentura joateko aukerarik ez baldin baduzue, Ezkaba 1998-2018 erakusketaz izenburu horren azpian erakusketaz disfrutatzeko aukera izango da. Gai berberaren ingurukoa da, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 5 eta igandera arte, Gaztelu enparantzan, liburuaren 17. feria ospatuko da. Azoka da eta Diego Aro elkarteak antolatu egin du. Bihar arratsaldeko 6:30 Ziutadelan, umeentzako ikuskizuna Ziutadelan jostaketan zikloaren barne. Astokilu zirkus egongo da bihar eta doakoa da. Bukatzeko larunbatean, goizeko 10:00 aurrera egun osoko ekitaldia izango baita, takoneran hasiko da, baina Iruñeko gune ezberdinetan gauzatuko da, Alternatiben Herria ekitaldia ospatuko da. Jai giroarekin, hor salaketa edo bizi garen sistema honetan honen aurrean alternatibak daudela erakutsi nahi duen ekitaldia da.
Zerua tarteka lainotxo egongo da, noiz behinka zaparrada trumoitxoak bota ditzake arratsaldean. Egunaren hasieran haize aldakor ibiliko da, goiza aurrera joan ala iparraldetik finkatu eta indartu egingo da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, maxima gutxi edo nahiko igoko dira. Asteazkenean zerua lainotxo agertuko da, tarteka oso lainotxo, zaparrada txiki ertaina botako ditu, zenbait tokitan trumoitxoak izan daitezke. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da eta arratsaldean iparra osagaitik ahul finkatuz joango da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo maximoak gutxi jaitsiko dira. Iruin herriko berriekin jarraituko dugu saioa. Berriozar lehenengo. Maiatzaren 30ean, bihar udal batzaren ohiko osoko bilkura egingo da arratsaldeko 6:30. Beti bezala irekia izango da interesatuak dauden hiritar guztientzat. Ekainaren batean, jai nagusiak iragarriko dituen kartel proposamenak aurkezteko epea itxiko da. Lanak edo obrak udaletxeko auzo bulegora eraman behar dira eta arauak udalaren web orrian zintzilikatutak daude. Bestalde, ekainaren 1-tik 13 bitarte, berdintasun zerbitzuak, udaleko berdintasun zerbitzuak antolatutako argazki lehiaketan parte hartu ahalko da. Irudi bat bazterkeriatik berdintasunera izenburua du eta oinarriak udalaren webgunean ikusi daitezke. Berriozarrekin bukatzeko, abuztuaren 6-tik 24 bitarte hiri udalekuak izango dira. 2006 eta 2014 urteen artean jaiotako haurrek har dezakete parte eta izen emate epea ekainaren 1ean bukatuko da. Inskripzio hori burutzeko 948-012-012 telefonora deitzeko aukera dago. Baita udalaren webgunean aurkitzen den lotura batera jotzea ere. Berriozarretik Burlatara pasako gara eta Burlatan hau daukagu. Udal Kirol eskoletarako 2018-2019 denboraldian tokia berritzeko epea ireki da ekainaren 1 arte. Kudeaketa eta ordainketa eskola bakoitzaren kirol klubaren bidez gauzatu behar da. Bai kuota eta baita bestelako informazio guztia ezagutzeko Burlatako udalaren web orrian ezagutu edo kontsultatu daiteke. Ekainaren 2-tik 9 bitarte edo 9 arte Burlatako atletismo pistetan ipar martxa ikastaroa eskiniko da. 16 urtetik gorako pertsonentzat izango da eta izen emate epea maiatzaren 31an itxiko da. 2018ko lehendabiziko 6 lurraren eta pasabideen gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea ekainaren 8an itxiko da. Argibideak kontsultatzeko udalaren webgunean ikusi daitezke edo ezagutu daitezke. Uztailaren 16-tik abuztuaren 31ara arte, Burlatako kulturetxean 2018ko udako hiri kanpaldiak izango dira. Tailerrekin, jolasekin, igerilekuetara irtenaldi bat egingo da ere, eta bestelakoekin. 3 eta 12 urte bitarteko umeei zuzenduta dago eta izena emateko ekainaren 12-tik 15era bitarte izango da aukera 012 telefonora deituz. Burlata alde batera utzita, Berriobeitira joango gara orain. Gaur euskararen jaia hasi da Berriobeitin. Ekainaren 2 arte, larunbatera arte, iraungo du. Aurten gainera 10. urteurrena betetzen da eta horregatik 10 herri 10 urte da leloa. Ekintzen artean erakusketa bat dago, 10 urte hauek birpasatzen dituenak, hitzaldiak edota minidiskoteka bat ere eskainiko dira eta larun batean euskararen egunarekin Oteitzan jolasak, herri kirolak, bazkariak eta bestelako jarduerak izango dira, besteak beste. Honekin batera, maiatza eta ekaineko kultura agenda ikusgai dago Berriobeitiko udalaren webgunean. Hor egitarau osoa kontsultatu daiteke eta eskaintza oso zabala da. Herrietako jaiak, erakusketak, kontzertuak eta bar.
Orkoiengo berrien txanda. Udalak euskara zerbitzuaren bidez, euskarazko udalekuetan parte hartzea diruz lagunduko du. Beka hauek edo subentzio hauek eskatzeko epea irailaren 27an itxiko da. Honetaz gain, euskaraz antolatzen diren udalekuen bilduma osatu da eta udalaren webgunean aurkitu daiteke. Ekainaren 4ean, 5ean eta 6ean Orkoiengo musika eskolan matrikulatzeko aukera izango da. Izen emate edo inskripzio hori gizarte etxean egin behar da. Amaitzeko, ekainaren 10ean, adolestere antzezlanaz disfrutatu ahalko da. Nerabei zuzendutako izen bereko antzerki tailerraren emaitza da ikuskizun hau. Gaiarre antzokiak gainera ekoiztutakoa. Shakespeare gaztearen bizitzan eta lanean oinarritzen da istorioa eta sarrerak 2 euro balio du. Iruñearekin bukatuko ditugu Iruñerriko gaurko albisteak. Pasaden astean udaltzaingoak 4 pertsona atxilotu zituen, gida baimenean punturik gabe edota alkohola edan eta gero, alkohol kontroletan positiboa emateagatik, kotxean ibiltzeagatik. Gaur arratsaldeko 6:30 Mendillorriko Zibiboxean auzo berberaren inguruko foroa emango da. Sarrera doakoa da, librea. Iruñeko udalak 2016ko Sanferminetan izandako gertakariak eraso sexualtzat hartu behar direlari eusten dio instituzioaren esanetan indarkeriaren eta larderiaren existentzia dela eta. Iruña hiriak diputatuen kongresuan PP alderdiaren gobernuaren bukaerara ahalbidetuko dituzten akordio nahikoetara ailegatzeko deklarazio bat onartu egin du. Bestalde udalak 560.000 euro jarriko ditu Hello Egusenti haurreskola foru araudira egokitzeko. Honekin batera, adinen araberako espazio berriak sortuko dira eraikinean eta eraikinaren edapen bat egingo da. Iruñearekin bukatzeko, Iruñeko udalak zuzenbidean lizentziatutako pertsonendako instituzioaren deialdi bateko euskararen baremazioa gaitzesten du. Bi kamioi gidari behar dira Iruñan, lan arriskuen prebentzioen ikastaro egin izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sanbe@sanbe.es helbidera. Zerbitzaria behar da Iruñan, DBH titulazio eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sagrario.angiano@asaudicom.com helbidera, erreferentzia eginez kamarero-kamarera. Zurgindegi metaliko tailerrerako arduraduna behar da Iruñan, soldatzaile ikastaroa egin izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali fundación@elkarte.org helbidera. 133ko ezgaitasuna duten 5 garbitzaile behar dira Iruñan, urte bat baino gutxiagoko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali n@irabia.izaga.org helbidera. Gaia jarriz, personal limpieza discapacidad. 2 dendako saltzaile behar dira Iruñan, batxilergoa edo goi mailako titulazioa eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali idoia.demiguel@kukuxumusu.com helbidera. Gaia jarriz, dependientes. Indiar sukaldaritzan espezializatuta dagoen persona bat behar da Iruñan, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da. Mugagabeko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es helbidera. Erreferentzia eginez, cocinera komedia india. Iturgina behar da Iruñan, 1 eta 3 urte arteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali fontan.jsantos@gmail.com helbidera. Gaia, fontanero. Etxeko lanetan aritzeko langile behar da Iruñan, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da. Kurrikuluna bidali
mhfl7@hotmail.com. Gaia empleada hogar. Sukaldaria behar da Iruñaldean 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali, 2017 personal 2017 helbidera. 2 elektrizista behar dira Iruñan, elektrizitate edo elektronika ikasketak eskatzen dira, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali celitel@ja.com helbidera. Kontabilitatean aritzeko langilea behar da noainen, aden lizentziatu egotea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali personal@manzanos.com helbidera. Erreferentzia eginez kontable. Euskara dakiten 2 seguritate zaintzaile behar dira Iruñan, DBH titulua eta elkarrizketa mailako euskera ahalmena eskatzen dira, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sagirre@grupojep.es helbidera. Montaketa elektrikorako langilea behar da Iruñaldean, elektrizitate ikasketa baloratuko dira, ordezkatze kontratu izanen da. Kurrikuluna bidali laura.rodriguez@nortempo.com helbidera. Erosketa departamentuko administraria behar da Iruñan, ade edo antzeko ikasketak eskatzen dira. Enpresaren aldeko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali beatriz.cantero@nortempo.com helbidera. Gaia administratibo compras. Harrera lanetarako administraria behar da Iruñan, administraitzako goi maila eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali jpradal@yahoo.es helbidera. Erreferentzia eginez administrativa recepcionista. Ezgaitasuna dutenei igeriketa ikastaroak emateko monitorea behar da Iruñan, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali etxabakoiz@etxabakoiz.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali jesusberriozar@gmail.com helbidera. 2 auto mekaniko behar dira Iruñan, mekanika erdi edo goi mailak eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali talleresjuaristi@hotmail.com helbidera. Gaia mekaniko. Italierako irakaslea behar da Iruñan, filologia ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali profesoresdeidiomasbi@gmail.com helbidera. Produkzioan aritzeko 2 langile behar dira Iruñan, fabrikazio arloko goi maila eskatzen da, 2 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali irma.elizondo@apetib.com helbidera. Supermerkaturako langilea behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali caterina.moral@randstad.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.